Alo, kaixo berriz ere, hemen gaude aurreko asten bezala bideo berri batekin. Eta ze, asteburua iristeko irrikitan, gaur, nire lagunak Leioako kampuseko fakultatez berdin eta biali ditut, eta euskeran ingurun mintzauko dira. Agur! Bueno, eta orain, unibertsitatera bidali gaituzu. Eta hemen gaude. Bueno, agur! Agur! Larun bata bere belduta Akeri zaigu egutegian Azkenik Bueno, etorri gara gizarte eta zientzietako fakultatera eta aurkitu egun bat publizitatea eta erran publizitateak eta ez datik iten dugu derecho. Bueno, kasetaritza. Psikologia. Gizarte hezkuntza. Ikasten publizitatea eta erlazio publikoa. Ingeniaritza ikasten dut, diseinu industrialekoa. Nazioarteko harremanak ikasten ditut. Hizkuntzak egin zuzen euskera edo gaztelera? Etxean gaztelera. Bai, gaztelera. Bueno, egia esan gaztelera. Gazteleraz? Ni gazteleraz, pero zin batzutan gazteleraz, eta beste batzutan gazteleraz. A ber, normalean etxean gazteraz egiten dugu. Euskeraz, txikitatik euskeraz, nire ama hizkuntza euskaraz. Nik laguneka erderaz egiten dut berba, baina gurasoak euskeraz. Gazteleraz egiten dut berba. Zuen karrera, bostean ikasi duzu bizitza guztian zea? Euskeraz, eta ingelesez, baina... Euskeraz, baina ingelesez euskera. Beti da nik euskaraz ikasi dut eta orain ere euskaraz ikasten jarraitzen dut. Euskaraz, baina gero karrera azterakoan gazteleraz egiten ari naz. Zergatik uste duzu bete ereduan egiten dela gehiago gazteleraz euskaraz bat da? Bueno, edo uste duzu gehiago egiten dela euskaraz edo? Ba, dependentzi pertsona etxean errara egiten badute, normalean ere errara egiten dute. Zure etxean depende zein hizkuntza erabiltzen duzun ere bai, gero klasean edo lan joan. Azken finean betidanik euskaraz ikasi dut, txikitatik nire ama hizkuntza da, orduan beti euskaraz hitz egin dut eta horregatik. Eta gero orain kasetaritza euskaraz ikasten dut, azken finean etorkizunean izango duen laguntza horregatik. Azkenean etxean amak ez daki oso euskeraz eta bakarrik egiten dut amamagaz eta lagunekaz gazteleraz egiten dut. Bueno, gazteleraz hitz egiten dut bat ez kalean, gurasoak arte baiz ez dakite euskeraz, orduan da txikitatik izan doan hizkuntza. Zitatera etorri nazenean euskerari gehiago mondotzek da holan. Sekendarekin datzen zaren. Batzen zatelako errazago gazteleraz hitz egitea, orduan hartzen dugu gaituretan. Euskaraz hartzen duzu ohitura hitz egiten pertsona batekin tingus berarik euskaraz, baina erderaz egiten eskurenean hartzen zara erderaz egiten eta hartzen duzu ohitura eta ja... Uste dut, azken finean, ohitura dagoela gazteen artean gazteaz hitz egitea. Orduan, igual klaseetan bai ereduak egiten duzu, baina ohitura edo taldeetan lan egiteko edo gazteetan. Nik uste dut dalako jende asko etorri dela kanpotarra eta erderaz egiten duela berba eta duen klasean pertsona erderaz egiten duen pertsona bat egaz erderaz berba eta azkenean Eta azkenean gizartea gaitik egiten dut erderaz berba nire lagunekaz, azkenean mundu guztiek egiten duen ez erderaz, influentzia txarrak dugu zorduen horregaitik erderaz egiten dut berba. Muta gauz gazteleraz egiten, nire kasuan adibidez etxan gazteleraz egin dut bizitza osoa eta nahiz eta ikastolan euskera gazin, gero lagun hartien eta ama eta aitagaz edo anaiekaz erderaz egin dut. Bueno, ikusi duzunez, zure helburua bete dugu eta orain hemen gaude. Zuri, agur esateko prest, agur! Alo! Bueno, kaixo berriz, aurretik ikusi dituzuen nere gelakidek Leioako kampusetik elkarrizketak egiten. Eta, kontura hogea, guri ez zaigula gertau, irakurri genuen liburuko protagonista gertatu zaion berdina. Eta, guk irakurri genuen liburua izan zen,
goza daiteke gehiago euskaldun baten hizkuntza bidaia, eta bueno, bertako protagonistak gertatzen zitzaion, jutezala galdetzea jendeai eta jendean erantzuna erderaz izatezala. Eta guri zorionez euskeraz erantzun digute danok. Eta orduan superpozik gare. Eta bueno, eskerrik asko ikusteagatik bideoa. Hemen behian, usteizuen nire sare sozialeko linka edo. Eta bueno, egongo geha hurrengo aste arte, bale? Agur! Baina oraindik ez joan. Ah.